Jainkoak egun on deizula, adiskide, aste santua. Burutzen ari gara, garizuma deritzan prestaketa denbora. Bidealdi honek, Pasko irurrenera ekarri gaitu. Ostegun santu arratsaldeti, Pasko igandea bitartean, ospatuko dugun Pasko irurrenera. Aste honi santu deitzen digu kristauok. Salbamen historiako gertakari nagusia ospatuko dugun astea baita. Jesus heriotzatik bizi betera igaro zela alegia. Garizuman barna, jainkoaren hitzaren argitan, geure jokabidea zuzenduz prestatu gara gertakari hortan parte hartzeko. Nola hartu parte? Bataiatzean hitzamandakoa berrituz, Jesusen hitzarekin bat ez datozen jokaerei uko egitea etaren jarraibidean leial ibiltzeko hitza ematea. Pasko jai bezperetan atxilotu zezaten baino egun batzu lehenago, Jesusek egindako zeinu profetikoa gertaberrituz egiten dio kristau elkarteak aste santuari. Jesus asto gainean jarria, jendearen oihu artean Jerusalemen sartzea, Zakaria profetak 500 urte lehenago iragarria betez. Egin irrintzi Jerusalem hiriburu, ara, badatorkizu zure erregea, apal eta asto baten gainean. Jesusen ikasleak ongi oroitzen ziren Jesusen egintza eta irakaspen zoragarriez. Zuaitzadarrak astinduz, hau zioten osanna, salbagaitzazu, bedeinkatua jaunaren izenean datorren erregea, bakea zeruan eta aintza jainkoari gorenean. Ikasleak isilarazteko esan zioten fariseu batzuek, baina Jesusek ikasleen jokabidea honetsiz erantzun zien, hauek isilduko balira, harriek egingo lukete oihu. Egun haietan, Jerusalemera bildutako pelegrinoek galdetzen zuten nor dugu hau. Jesus profeta da, erantzun zuten ikasleek. Aditua dionez, 30. urteko apirilaren 2 gertatu zen hau, gaurko egunez hain zuzen. Oraingo ikasleok ere hori sebera oihukatzen dugu erramu igande hontan. Eukaristia hasi aurreko prozesioan. Erramuak eskuetan batzarrera kantari sartzean. Aste santuaren gailurra Pasko irurrena da. 3 egunez gogoratuko ditugu gertakariak ospatzeko eta bizitzeko prestatu gera hain zuzen garizuman barna. Pasko irurrena hasteko bezperan, ostegun santu ilunabarrean, Jesuse bere ikasleekin hilbezperan egindako agurrafaria gertaberrituko dugu. Aditu ediote apirilaren 6 izan zela afariura. Banuen gogoa, sufritu aurreti Pasko afari hau zuekin egiteko, esan zien ikaslei. Afari hartan zeinu bereziak egin zituen Jesusek, ogi hartu, zatitu eta eman zien, esanez, hartzazue eta jan, hau nire gorputza da. Ogi hau ni naiz. Zue jainkoarekin adiskidetzeko bere burua ematen duen hau, hartzen duzue, ogi zati hau jatean. Gero, ardokopatik eman zien edaten esanez, edan guztio kontatik. Hau nire odola da, jainkoarekiko ituna berrituko duen odola. Bizitza osoan eta gurutzean egingo zuenaren ezaugarria izan zen Jesusen afaria. Bere buruaren ematea, jainkoak izakien alde zuen salbamen asmoa egiaz gertazedin. Egizue hau nire oroigarri erantzi zuen. Agindu hau betez, azken afariura gerta berritzen dugu kristauok. Jesusen antzera nola jokatu adierazten digu horrek, elkarren zerbitzari maitatzaile izanez. Alaxe jokatzen erakutsi zien Jesusek ikaslei oinak garbituz, esklabo lana eginez alegia. Pasko irurreneko lehenengo egunean, ostiral santuan, jaunaren ekaldia ospatzen du kristau elkarteak. Afalundoan Getsemaniko otoitza abia puntu harturik. Tristuraz hiltzeko zorian zegoelarik, erabakirik nagusiena adierazi zuen Jesusek otoitzean. Aba, aita, zure esku dago guztia,
urrundu nigandik edari samin hau. Baina egin bedi zure naia, ez nirea. Jesusen baietza honek, ezabatu zuen betiko gizakio jainkoari emandako ezetza. Getsemanin atxilotu eta judu agintarien aurrera eraman zuten Jesus. Jainkoaren egoitza tenplua desegiteko asmoa zuela salatu zuten. Jesus isilik egon zen. Apaiz nagusia galdetu zion arte, zu altzera Mesias jainko bedeinkatuaren semea. Bai, ni naiz, erantzun zion. Orduan hiltzera kondenatu zuten. Hurrengo eguna, aprilaren 7 argitzean, Pilato erromatar agintariagana eraman zuten, hiltzezala eskatzeko. Ostiral santuan kristau elkarteak ez du eukaristiarik ospatzen. Barau egiten du, senarrak kendu diotelako. Jesusen ekaldia gogoratzen du unkiturik. Jesus herria saldatzen eta bera erregezela esaten ari zela salatu zuten judu agintariek. Han ere, Jesus isilik. Halere, inoiz ez eta orduantxe aitortu zuen erregezela, jainkoaren erregetzaren otsegile zelako. Gurutzean hiltzera kondenatu zuten erromatarrek. Hiltzeko erarik ankerrena, izugarriena sufriarazi zioten Jesusi. Zigorkadaz gorputza zartatu ondoren Kalbario mendira eraman zuten gurutzean Josia hiltzedin. Bere burua jainkoaren eskuetan utziz eman zuen azken arnasa. Larunbat santua, hirurreneko 2. eguna. Jaunaren hilobi ondoan otoitzean isilik igarotzen du kristau elkarteak, ospakizun nagusirik egin gabe. 3. egunean, Pasko gauean eta igandean, Kristoren garaipena ospatuko du haundikiro. Fede beroz eta bihotza unkiturik ospatzeko gertakaria ditugu 3 egun hauetakoak. Jesus oinazetuarekin bat egini bizitzeko egunak. Hala bedi, igande arte.